Rocha.info. Maravillas gaztetxea, herri mugimenduak berreskuraturiko espazio bat izan da, guztion artean egituratu duguna, eta beharrezkoa zitzaigun elkargunea. Gainera, beste espazio batzuekin batera, egungo sistema kolokan jartzen duen borroka ezberdinen bozgoragailua izan da. Horiengatik eta mila arrazoi gehiago direla eta, ikuskaritza teknikoa zela argudiatuta, urtarrilaren 8an, Nafar gobernuak aurrera eramandako utzaraztea salatu nahi dugu. Alde zarrak pairaturiko okupazio poliziala salatu nahi dugu. Bai, polizia foralaren eta nazionalaren dispositiboek sorturiko violentzia ere. Kargak, bizilagunek pairaturiko jazarpena, identifikazioak eta egondako zaurituak. Guzti honengatik, urtarrilaren 19an, atxaldeko 5etan, udaletxe plazatik aterako den Maravillas gaztetxearen aldeko manifestaziora gerturatzeko deialdia luzatu nahi diogu pertsona orori, herri mugimenduaren den espazio baten defentsan. Maravillas aurrera, Maravillas herriarentzat.